Ahora cena, película que es película politikoa gogoratu nahi dugu. Haren familiari gure elkartasuna eta samina helarazi nahi diogu. Luciano erbestean hilda eritasun baten ondorioz. Urteak eta urteak herritik kanpo eman behar izan ditu gatazkaren ondorioz. Los gobiernos de París y Madrid continúan sin dar pasos en el camino de la resolución democrática, ya que ayer pudimos saber que el Tribunal Constitucional Español otorgó el sello legal a la aplicación de la cadena perpetua contra las y los presos políticos vascos. Denunciamos que se trata de un portazo del gobierno español a las ansias y opciones de paz existentes en Euskal Herria. Debemos denunciar que en contra del clamor mayoritario de la sociedad vasca, los gobiernos de París y Madrid siguen en el inmovilismo, ya que no han dado ningún paso para garantizar el respeto a los derechos de las y los presos políticos vascos. Ezarritako lege honek, preso politikoen oinarrizko giza eskubideak urratzen ditut. Ezarritako kondena bete ostean, haren luzapena baitakar askatasun eskubidea urratu. Horregatik, oso importantea da euskal preso eta iheslariak etxera ekartzeko bidea sendotzea eta bizi arteko zigorra legeztatzeko erabaki hau indar handiz errefusatzea. Berau indargabetzeko bizi arteko zigorra inor gehiagori ez aplikatzeko eta kondena betea duten presoen askatasuna lortzeko. Deialdia berezia luzatzen dugu gaur. Bihar denok Iruñean izango den manifestazioan parte hartzeko. Os invitamos a tomar parte en la manifestación por los derechos de los presos enfermos que mañana se realizará en Iruña partiendo desde los Cines Goren a las 5:30 de la tarde. Orain, hitza eman nahi diegu azken ostiral honetan parte hartu nahi izan duten emakumeen eskubideen aldeko mugimendu ezberdinetako eragileei. Desde aquí agradecemos su aportación y apoyo a los grupos a favor de los derechos de las mujeres, Bilgune Feminista, Medea y Garaipen, así como al área de mujeres de la ELA, Esteilar, SK y N. Oain emakumeak. Emakume presoen egoera era orokor batean aztertu eta deskribatu osasaia egiten zaigu. Eta alaxe aitortu ondoren bideoan ikusiko dugun elkarrizketatuak. Iztitzak hain zuzen ere. Izan ere, bizitzenak oso anitzak bai dira, bai emakume bakoitzaren arabera, bai preso egon diren estatuaren arabera. Ezberdintasunak bai daude Espainiako eta Frantziako espetxe sistemaren artean, zein zehazkiago espetxe bakoitzeko politikaren eta baldintzen arabera. Horrela izanik ere, zinez garrantzitsua iruditzen zaigu egoera eta esperientziak jaso eta plazaratzea. Eta gainera, irakurketan ikuspegi feministatik egitea. Emakumeon espetxetik kanpo bazterketa, zapalkuntza, bereizkeria egoerak pasatzen ditugun bezala, espetxeetan emakume presoek ere pairatzen baitituzte. Ez ditugu hartu gainera, emakume eta gizonok txikitatik rol, balore, jarrera, ezberdinak izatera bideratzen gaituen heziketa jasotzen dugula. Eta emakume hori dagokion rola guztiz apurtu duela emakume presoak.
emakumeon bati dagokion papera betetzen ez duelako. Txintxoa, esanekoa, goxoa, menpekoa, diskreta. Beraz, eta alde honetatik aitortza txiki bat egin nahi genituen. Autu hau egiteko ausardia izan zenuten eta duzuen hori ere. Amaitu aurretik, mugimendu feministatik omenalditxoa. Hemen, ostiralero ekimen honetan, berotasuna eta elkartasuna eskaintzen. Ezkutuko egoerak argitara ekartzen. Eskubideen aitortzaren alde borrokatzen aritzen zareten guzti horiei. Eta gaurkoan, bereziki, plaza hau horretarako baliatu nahi genuen. Herrian bizirauteko eta aurrera egiteko ezinbestekoa duen, babes horren garrantzia azpimarratzeko. Ikusezina den lana izan arren, bere bizikoa baita kolektiboaren osasunerako. Hortaz, bisitetan ara eta ona aritzen zareten hoi. Deien bestaldean zaudeten hoi. Astero, plazak aldarrikapenak betetzen dituzuen hoi. Paketeak egiten dituzuen hoi. Etxean, berrien zain zaudeten hoi. Bidaietarako, pastel eta ogitarteko goxoak prestatzen dituzuen hoi. Bai kolektiboaren zaintza lanak, justizia sozialaren alde, egunerokotasunean, lanean, zabiltzaten guztioi. Eskerrik asko benetan. Inolaz ere ez genuke amaituna irakurketa hau aipamen bereziaren gabe ieslari eta errefuxiatuen kolektiboari. Eurei eta euren zenide zein hurbilekoei. Ondorengo bideoak zuzenean eta esplizituki ez badu ere errealitate hau jorratzen, simbolikoki guretzat asko adierazten duelako. Aso bezarkada bero bana eta gure miresmen osoa. Animo eta segi lanean euskal presoak eta ieslariak etxeratu arte. Gora Euskal Herria askatuta! Gora feminista! Preso bihurtzen da
eta nire esperientzien artera ez ditzatu, baina garbi da hona da, espetxe basatzen emakumea, maila batean preso bihurtzen dira bizitza oso bat eta ondorioak berak ordaintzen ditu, baina baita ere bere sozial eta familia. Orduan, testuinguru horretan, preso politiko emakumeak baditugu leku batzuk, egoera horreri aurre egiteko modu egokiago batean, bagarra kolektibo baten hartzaile, eta horrek ematen digu indar bat egoera horrei aurre egiteko, badugu ingurune sozial eta afektibo bat, herri bat, gure artean, eta horrek ere ematen digu beste indar bat eta beste leku eta autodependentzia mekanismo bat egoera horri. Zerbait argitu zuen, nik emakumeiko zintuzkeran modukan jarraitzera, mobilizazioetan eta kalean egoten jarraitzera, euskal preso guztiak, neska eta mutilak, Euskal Herrian eta etxean izanak. Euskal Herriak enpuntu onartu Euskal Unikorrako egoeran mantentzea, eta bestetik Euskal Herrian behar ditugulako Euskal Herrian enpleguak demonartean erabakitzeko eta batez ere eraikitzeko. Eta hori ere asko ganatu nahiko nuke. Espetxeak badira suntzitze tresna bat, errepresiorako tresna bat, baina espetxeen barnean dagoen kolektiboa da kolektibo bizia. Espetxeari aurre egiten dena eta militante eta pertsona bezala ez ditu eta aurrera egiten duen. Kolektibo hori, Euskal Herrian behar dugu, kolektibo hori kapital humanoa handia bat delako eta Euskal Herrian enplegoa egin behar dugu. Eta hoxe, handi bat, animo eta